Arratsaldeon guztioi, gaurko gonbidatua Txuria Oio da, internazionalistak auzolanean taldeko kidea da eta Palestina maitea zinema zikloari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon Txuri. Arratsaldeon bai. Zer modu zaude? Ongi. Pixkatu duri lehendabiziko aldia delakoz. Telebistan agertzen daizela. Normala da, azkenean urduritz egotea, baina bueno, lasai egingo dugu elkarrizketa. Hori da. Hasiko gara nahi baduzu? Bai. Esan dezala, Palestina maitea zinema zikloa aurkeztera zatoz, konta iguzu gutxi gora bera zertan datzan zinema ziklo hau? Bueno, Palestina maitea edo Palestina Habibti bigarren ekitaldia da, lehengo urtean hasi ginen ziklo horrekin, eta orain errepikatzen dugu, nahiko arrakasta izan zuelakoz eta ongi ateratzelakoz lehengo urtekoa bai. Orduan, ekintza sorta pila bat dauzkagu, nolabait Palestinako erresistentziaren ospakizuna edo burutzeko, ez. Badakigu, egoera larrietan jendeak ateratzen duela alde batetik txarrena, baina baita ere hoberena, ez? Eta nolabait erresistitzeko, irauteko, sormen handia izan behar da, ez? Eta guk prestatu dugu ekitaldi kulturala hau, ez? Ez beti gatazkaz eta arazoetaz hitz egiteko, baizik eta Palestinako sormena horretaz hitz egiteko. Eta zein izango zenuke dela helburu nagusia ezagutaratzea bertako egoera edo film kultural hauek ezagutaratzea gehiago? Bai, orokorrean ezagutzea, bisibilizatzea Palestinako egoera, baina azpimarratuz alde kulturala hori, ez, sormena hori, eta arlo ezberdinetatik, musika, dantza, gero aipatuko ditugunak. Orokorrean, nortzuk antolatu duzue zinemaldi hau? Bueno, kolektibo ezberdinak gara, internazionalistak auzolanean ere taldea, gero mugarik gabe, Sode Paz eta Mundu Bat ere, eta beste pertsona batzuk baita ere parte hartzen dutenak. Eta nola autu zitzaizuen zinemaldi hau antolatzea? Bueno, lehenko urtean hasi ginen eta pixka bat gure Nafarroko egoera gure alde edo genuen ez ikusita, saiatu ginen toki ezberdinak bilatzen, ukitzen eta topatu genuen, filmotekan ere harrera hori ez, aurretik izan ziren Israeldar zikloak, Israeldar zinema zikloak, eta orduan guri mina egiten zigun Israeletik ekartzea olako pelikulak eta Palestina aipatu gabe ez. Orduan hor hitz egin genuen ziren filmotekako zuzendariarekin eta esan zigun, zuek antolatu Palestinari buruz. Orduan antolatu genuen lehen urtean, 3 astekoa eta orain errepikatzen dugu. Aipatu duzu filmotekan egingo direla proiekzioak, segunetan zehatz mehatz? Hilabete honetako asteazkenetan, lehengo astean hasi ginen, eta beste 3 aste hauetan jarraituko dugu. Komentatu duzu lehen, bigarren urtea dela hau egiten duzun dena bigarren edizio hau, zer moduz atera zen lehenengo edizioan edo baita ere komentatu pixka bat ere orokorrean, zein gai aurkeztu zenituzten, zer moduz atera zen jendea orokorrean? Oso gustora bete zen, beti bete zen sala filmotekakoa, orduan arrakasta handia izan zuen, ekarri genuen hango Palestinako zuzendari bat, eta bertako jendeak den parte hartzea edo hori baloratzen da ere ez, eta polita izan zen, berarekin zuzenean hitz egitea, eta ekoizpena horietan dauden zailtasunak ikustea ere ez. Eta horrela, horren ondorioak ikusita, erantzun ona izan zela jendearen gandik, berriro errepikatzen dugu. Lehenengo proiekzioan adibidez, jende asko animatu zen filma ikustera edo... Lehengo astekoan?
Bai, lehengo astekoa izan zen gaztu arab edo, esan nahi duena gasearra los árabes, ez? Judutarrak erabili zuten esaldia edo taktika edo horrela, eta nola orain judutarrak errepikatzen ari diren arabiarrekin, eta Gazan zegoen pintada batetik hartutakoa zen izenburua, bai? Eta hori izan zen dokumentala, eta Julio Pérez eta beste bat zuzendariak, eta Goya saria irabazitu zuten aurtengoa labur metrailetan. Hau labur metraila baino gehiagoa izan zen, ordu bateko saioa, baina izan genuen hemen bertan Julio Pérez zuzendari horietako bat, eta oso atsegina izan zen berarekin hitz egitea, eta hori nola burutu zuten eta zergatik dokumentala hori gehien bat Gazan. Eta gaur arratsaldean adibidez, beste proiektu bat daukazute programatuta, ezta? Gaurkoa izango da Invitación de boda, emakume zuzendaria zinemagilea batena, Anemari Jazir, eta hau izan zen lehendabiziko emakumea zinemagilea, Nazareten jaioa, ikasketak egin zituen Arabia Saudin, gero Estatu Batuetan, eta bukatzerakoan itzuli zen Palestinara, eta lehendabiziko emakumea pelikula bat egiten. Gero, hortik aurrera, gehiago egon dira, eta lehen urtean beste pelikula bat izan genuen emakume batena, eta orain ere onena. Eta hau da komedia bat, pelikula bat, gaurkoa, nola aita batek bere alabaren ezkontzarako konbidapenak banatu behar dituen eta ze zailtasunak dituen mugitzeko Palestinan, ez? Orduan, gauza honen bitartez ikusten da bertako egoera edo ze zailtasun bizitzen diren eguneroko edo zein gauzetarako, ez? Eta hurrengo proiekzioak nolakoak izango dira? Hurrengo astekoa da Domicilio Privado, hau da italiar baten ikus puntua edo Saverio Costanzo zuzendaria, eta nolapait protagonistaren bitartez azaltzen du bere bakearen aldeko ikus puntua jarrera edo, ez? Protagonista da irakasle, literaturako irakasle bat, eta bere familiarekin bizi den etxea okupatzen diote soldadu israeldarrak, ez? Eta han sartzen dira eta han gelditzen dira. Alde batetik gizona honek hartzen du jarrera bortizkeri horren horrekin nola bizi edo nola praktikatu soldaduekin, eta berak ez du aldegin nahi etxetik eta beraiekin eztabaidatu nahi du, baina haiek ez daude eztabaidaren alde, baizik okupazioaren alde, hori kolonizazio honetan ematen diren estrategiak, ez? Hainbat eta hainbat familiengan etxetik kanporatuak izaten direnak. Orduan, gizon hau resistitzen da, ez du joan nahi etxetik, baina bere familian jarrera ezberdinak ateratzen dira, ez, bortizkeria horren aurrean. Eta orduan, familia batek nola bizitzen duen egoera bortitz hori, ez? Orduan, ikusteko orokorrean gero nola bizitzen den ere, ez? Aurtengo ediziorako proiektzio hauek, elkarrekin antolamenduko taldeen artean aukeratu dituzute, edo noren kargatu da aukeraketaz? Alde batetik filmotekak zerbait bilatu du, eta baita ere guk beste alde batetik, ez? Eta gure prioritateak izaten dira, hango zinemagileak izatea, emakumeren bat izatea, eta ez? Orduan daukagu denetatik. Gero azken pelikula izango da Roadman to Apartheid, eta hau da apartheidaren inguruan Hego Afrikako zuzendari bat eta neska txuri bat eta Israelgo beste bat, bi zuzendariak.
Eta orduan, egiten du konparaketa bat, bi herrialdeen artekoa, ez? Hego Afrika eta Palestinakoa, apartheid hori nola sortzen den, nola eraikitzen den, eta nola aurrera eramaten den, ez? Hori, bortizkeri horiek analizatu zuen alderaketa horretan. Iazko edizioa, komentatu duzun bezala, arrakasta handia lortu zuen, uste duzu aurtengo edizioan ere jendeak antuko dela filmotekara gerturatzera? Bai, pentsatzen dut baiez, lehengo astean bete zen eta kanpoan gelditu zen jendea. Orduan, beste hauetan ere, esan behar da goia bat zela eta horrek ere zuela bere pisua, ez? Baina nik uste baietz, beste hauetan ere izango dela. Eta uste duzu, geroz eta jende gehiago jabetzen ari dela Palestinako egoeraz, kanpaina egiten diren erako orduan edo baita ere filmaen proiektu hauekin batera? Nik uste orokorrean urte hauetan, nik urte asko daramazkit Palestinaren inguruan lana egiten, eta nolabait Israel oso indartsu dago, kolonizazioak jarraitzen du, egoera gerota larriago da Palestinan, naiz eta erresistentzia hori horregon mila modutara, baina nazioarte mailan Israel baita ere desprestigiatua dago, ez? Indarra hori du, estatuek, gobernuek laguntzen dutelakoz, apoiatzen dutelakoz, baina gizartean orokorrean oso desprestigiatua dago, hainbeste astakeri eta gaur eguneko kolonizazio bortitz bat delakoz, ez? Hor ditugu bi aldeak, ez? Jendea eta estatuak eta indarrak, ez? Baina jendearengan Iruinen ere ikusten da, gerota sensibilidade gehiago dagoela, gure ekintzetan lehenko urtean parte hartu zuela, beste batzuk ere badira, antolatzen dituztenak, mugarik gabek ere antolatzen du datorren astean beste dokumental bat kondestablen, existir, ez resistir, eta baita ere dokumentu baten aurkezpena Palestinako gaiakin, ez? Orduan, jende gehiago dago orain lanean ari dena, gero baita ere BDZ kanpainak, boikotaren kanpainak, lorpenak izaten ditu, bai hemen, baina baita nazioarte mailan ere, ez? Hori, nolabait gure alde da, naiz eta egoera larria izan beti. Ez dakit txuri, beste zer gehiago komentatu edo gehitu nahiko zenuke elkarrizketa honi? Datorren hilabetean izango dugu Habib TV edo Palestina maitea bigarren ziklo honen beste ekitaldi sorta burutuko ditugun garaia, ez? Berriozarren ere antolatuko ditugu gauzak, egongo da liburu erakusketa bat, sukaldaritzari buruz eta gero afari bat, baita ere dantza tailerra bat, hemengo Miriam Ripa edo dantza arabiarra egiten duen eta horrela, eta tailer bat hemengo dantza talderen batekin, eta baita ere beste saio bat erakustaldia, ez? Segurazki etorriko da palestinar dantzari bat, baina oraindik ez daukagu ongi lotua urriko egitaraua, ez? 12an izango da Nahi Barguti, abeslaria, kontzertua, Baluarten, lehen urtean ere egin genuen, eta hain berezia eta hain ona iruditu zitzaigun kontzertua berriro errepikatzen dugu, eta Baluartekoa ere bete zen, ez? Orduan, espero dugu aurten ere, urriaren 12an betetzea. Gero, egongo da beste hitzaldi bat, Eran Efrati, hau da tipo israeldar bat, arabiar jatorrikoa, baina orain estatu batuetan bizi dena, soldadua izan zena israeldar guztiak bezala, ez? Baina gero arazoak izan zituen, alde egin zuen handik,
eta nolabait salatzen ditu Palestinar armadak egiten dituen, erabiltzen dituen arma ilegalak, hainbeste nolabait esperimentazio egiten dituenak gero beste toki batzuetan erabiltzeko, eta salatzen du eta aztertzen du egoera hori. Orduan hori ere garrantzizkoa izango da hitzaldia. Beste hitzaldi batzuk ere badaude, erakusketak ere bai, eta gauza gehiago, baina zehazten dugunean argitaratuko dugu egitaraua. Espero dugu dena ondo joatea, jendetza animatzea aktibitatea hauetara, eta espero dugu beste noementetan etorri baldin bazenu, gomidatuta da zaudela. Bai, gustatuko litzaiguke, niri edo beste batzuek pixka bat hitz egita kafen inguruan, ez? Kaf da enpresa gure bat eta orain Beasaingoa eta Jerusalengo trena egiteko kontratua lortu duena eta oso gauza mingarria izan da guretzat, ez? Eta orduan, BDZ kanpaina, boikotaren kanpainarekin, orain ari gara pixka bat ikusten, moldatzen, zer egin, nola enfokatu eta horrela. Orduan, pixka bat hori aurrera egiten dugunean horretan igual hitz egin beharko genuke pixko bat. Saiatuko gara. Mila esker eta beste batera arte. Zuri ere.